Dixiko soneska bestelakoa izan nahi izan zuen beti. Txak, jaikitzeko ordua data, institutura berandu helduko zara. Gorrotatut institutua. Bere lagunentzat ordea agian alakoxeak zen. Julia! Julia! Dixie? Baina dena aldatuko duen zerbait gertatzekotan dago. Abentura honetan ez da bakarrik ibiliko. Kosta egiten da onartzea, baina ohitu egingo zara. Adiskide berri eta benetakoak ezagutuko ditu. Eta jakin batera, elezahar bat ere ezagutuko du. Zombi berri batek azotaren botere magikoak erabiliz, itzultzeko ataria ireki dezake. Denek bereganatu nahi duten sekretu handi bat. Azota! Entzuten ari garen hau, gaur bertan estreinatuko den pelikula bat da. Aita, zombia naiz, izenburu horixe duen animaziozko pelikula. Eta produzio zuzendaria da gurekin, Alberto Gerrikabeitia, kaixo egunon. Kaixo egunon. Eta ongi etorri itzen liora, Alberto? Mila esker. Bueno, Aita zombia naiz pelikula ez dakit nola aurkeztu behar den. Animaziozko film moduan, aurrentzako film moduan. Zer esan behar dugu, Alberto? Bueno, batez be umeentzako pentsatuta dago, baina nik uste familia joteko moduko pelikula bat dela. Orain arte pase batzuk egin ditugu, Gijoneko festivalean aritu gara, eta umeak batez begon dira, baina, bueno, gero preestreno txiki bat egin genduen, eta hor ja umeak gurasoekin etorri dira, eta antza, danok ondo onartu dute, orduan nik uste dut familia guztia juteko moduko pelikula bat egin dugula. Bueno, beraz, hasiera honetan, jasotzen ari zareten erantzunaren arabera, aurrentzat, gurasoentzat, familia osorik joateko modukoa izango da, eta esan dugu, ezta, gaur bertan, justu ere, asteburu honetan, estreinaldia hementxe gurean Euskal Herrian izango duela pelikula honek. Bueno, hemen Euskal Herrian bai euskeraz eta bai erderaz ikusteko aukera egongo da, baina estatu guztian ateratzen da. 117 kopia ateratzen ditugu, Katalunian ere katalanera egin dugu, zerauko produzio eusko Kataluniakoa da, eta bueno, guztira hori 117 kopia, euskeraz, katalanez eta erderaz ikusteko aukera egongo da. Bueno, hori da, zer horrek aipatu duzune moduan, horretara iritsi nahi nuen, hain justu ere proiektu honetan, Euskal Herria eta Katalunia batuta aritu dira, alde batetik Abra Proz, ekoizlea, eta berarekin batera elkarlanean Digital Dreams Kataluniakoa. Beraz, lana bi ekoizle hauen artean nolabait esatearen egin duzue. Bai, bueno, bai, Kataluniakoa bitxia da, ze Digital Dreamseko zuzendaria Ondarrutar Donostiar da, euskalduna da. Baina, bueno, bai, azken finean parte hartu dugu Euskal Herriko eta Kataluniako bi enpresak, ez? Eta, bueno, hasiera beti kostatzen da hori engranatzea, baina, bueno, azkenean lortu dugu eta nik uste emaitza on atera dugula, ez? Bai, eta bueno, esan liteke, ez, Alberto, bi herrialdeen arteko kolaborazioak egiteko bidea ere, nolabait, honekin irekitzea lortuko zenutela? Bai, argi dago, badakigu harremana Katalunia eta Euskal Herrian artean beti bereziak izan direla, denok ditugu ezagunak eta, bueno, gauza asko elkarrekin ditugu, eta, bueno, hori errestu egin duera bat, eta nik uste dut hori ikuslearen txat, beste puntu bat ematen diola, ez, harreman hori, zinean ere lortzen dela, ez? Bai, noski, eta aurrera begirako, bueno, zer esanik ez, ezta indarrak eta batzeak, elkartzeak, geroko proiektuetan ere, noski, lagunduko du. Bueno, pixka bat ez dakit nondik nora, etorri zen idei hau galdetuko banizu, nola parte hartu duzuen, zuek zer kontatuko zeniguke, Alberto? Bueno, ideia aspalditik dekogu, beti eukidugu, bueno, beti, oin dela 10 bat urte ja ideia bagen eukan hortik,
baina, bueno, gaur egun fikzioko luzimetraiak egitea zaila bada, animaziozkoak are gehiago, ez? Bai, ezta. Orduan, bueno, oin dela 5 urte, ja atara gendun kajoitik, eta hasi ginen lanean, eta, bueno, produkzioa oin dela 2 urte hasi gendun, finantziak eta lortzea eta gero, eta, bueno, 2 urte hauetan, produkzio lanak egin ditugu, eta, bueno, ja, umea ja jaiotzea dago. Bai, hortxe behintzat, burua da ikusten zaiola esan beharko dugu. Bueno, filmaren inguruan esan dugu animaziozkoa dela, bueno, 3 dimentsiotakoa eta animazio tradizionala edo, konparatu litezke edo... Bueno, egia esan, bai pertsonaiak eta bai dekoratu gehienak 3D'an eginda daude. Baina hori hor jendea batzutan naztu itzen da. Ez da estereoskopiko, hau da, zinera eta betarrekoa jarri behar. Da lan egiteko modua, ez? Ordune, bai, pertsonai guztiak 3D'an daude eta dekoratu gehienak ere bai, eta gero egiten da, esaten dana, rendera 2D. Esaten da, bueno, gero... ez tozula hori betaurrekoak erabili behar, baizik eta normal ikusten dela, ez? Hori da, gauzak argitze aldera behintzat, jendea lasai joan dadila, nahiz eta 3 dimentsiotakoa izan, esan duzu moduan betarroko berezioik ez dira behar, eta normal eserita ezer gabe ikusteko aukera ematen du. Bueno, gainerakoan, ez dakite zer kontatzen duen pelikulak baitze gutxitan aurreratuko zeniguke, Alberto? Bueno, ordeko pertsonai nagusia diksi deitzen dena, ume apurtxu bat berezia, aitak banandu direla eta apurtxu bat barrura sartzen da bere buruan, eta, bueno, arazo asko ditu eta azken batean, bueno, istripu bat edo deko eta zombi bezala gertzen da. Eta han abentura pilo bat daude, bere mundura berriz lortzen juteko, ez? Eta, bueno, nik uste nahiko orekatuta, eta, bueno, nahiko ondo pasatzeko moduko pelikula atera dela, ez? Bueno, beraz, esan liteke emaitzarekin gustora zodetela? Bai. Egia da, ez garela ez Pixar, ez Disney, ez DreamWorks, ez horrelakorik, ez? Aurrekontuak guztiz ezberdinak dira, baina nik uste dut gure neurrian, produktu nahiko duina egin dugula, ez? Bueno, animazioa esan diguzu, ez da? Ez dagoela egoerarik honenean, honetatik bizi modu ateratzea pixkat, kosta egiten da gaur egun. Ez da erreza, horretarako zuen laguntza behar dugu, jendea animatu, zinera juteko, eta bueno, gure egin dugu orain zuen txanda da, eta juten bazari lortuko dugu bigarren bat egitea, eta horrengo bat egitea, eta hori da. Bai, guztien artean elkarlana ezinbestekoa dela azken finean, honekintxe, Alberto, gogoratu behar dugu eta gure entzulei esango diegu, guk hemen Infozazpi irratian 10 sarrera ditugula, gaur bertan jada, une honetatik aurrera 10 sarrera izango ditugula entzulen artean banatzeko, horixen, nahi duten lekuan, alegia pelikula hori dagoen aretoetan, edozein tokitan, Euskal Herriko edozein aretoetara gerturatzeko aukera izango dutela, eta nahi duten egunean ere bai, eta bide batez, gaztetxoen entzat, kamiseta batzuk ere, banatuko ditugula, horre 5, 7, 8 urte bitarteko adineko entzako modukoak ditugu alde batetik, eta 6-11 urterakoak ere bai, beraz, aitzakiarik ez da izango, asteburu honetan, eta datozen egunetan, pelikula ikustera gerturatzeko. Alberto Gerrikabeitia, mila esker gurekin izateagatik, eta esandakoa, ea entzuleak animatzen diren, eta jendea gerturatzen den zinema aretoetara, eta noski horrelakotan behar dena, erantzuna eta entzulearen aldetik, gustukoa izaten den. Hala espero dugu, animo da nori. Zorte hon, eta eskerrik asko, Alberto. Eskerrik asko zuei. Esan dakoa, hortxe, Alberto Gerrikabeitiak karri nahi izan digu, Aita zombia naiz, pelikula berri honen ataritan, 10 sarrera ditugu zuen artean banatzeko, nahi duzuen lekuan eta egunean pelikula ikusteko, eta era berean, beste 10 kamiseta aurren artean banatzeko. Lortu nahi duenarentzat, egin beharrekoa, gurekin harremanetan jartzea da,
harremanak abildua infozazpi.com elbidera, bidali mezutxo bat, eta hortxe, zozketa egingo dugu, eta zuen artean banatuko ditugu 10 sarrera eta 10 kamiseta.